ikusitako ekitaldia oso interesgarria iruditu eta beharrezkoa bebai iruditzen eta gazteen artean batez ere horrelako hitzaldiak edo ematea eta ikustea, egunero pasatzen diren arriskue ezagututea. Oso interesgarria, oso beharrezkoa iruditu eta gu kontziente iziteko dauen egoerataz. Da uste dut oso beharrezko izin dela gu kontziente iziteko zer pasetan dabilen, eta ze gauze pasabaiak jakusen guri. Drogak eta alkohola ez die konpatibliek kotxe baten volantiaz, motor baten manillarraz, bizikleta batenaz edo patinet elektriko batenaz. Istripu batetik inor ez dauela libre, ez zuek eta ez gu. Guk edaten dugu edo droga konsumitzen dugu edo horrek ondorio oso larriak aldozko ekarri eta bai karnea daukinakoin eta guk ataraten dugunean klaru ekin dugu gauze bat ez dela kompatible besteagaz. Egin dozte barne hausnarketa bat, esaten, joder, igual batzutan esan barko nauke ezetz, eta itxon apurbet, eta joder, beste aukera batzuk ikusi, beste momentu, igual beste erabatera buelta. Istripu batera, kotxe batera hurbildu eta isiltasuna dagoenean, zerbait larria dago. Zerbait larria pasa da. Pertsonak edo konorterik gabe daude, edo hango pertsonak hilda daude. Eltzean zara horra, ez dago ezebez, ez dago zaratea, baina hildire danak, eta horrek inpresionio asko moten da. Entzutotenan hori esan dut, arrazoia, azkenean zaratea badau da, esperantza dauela eta ez badau ezetz. Zerk eragiten ditu istripu gehien gure artean? Alkoholak. Adibidez, alkoholak, lehen Aitor Ertzainak ere ematen zidu beste pistatxo batzuk. Alkoholak zer gehiago izan daiteke, Maider? Mobilek. Mobilek eragiten dituzten distrakzioek, oso ondo. Gaur egun pantailetara oso moldatute gauz, asko egoten gara pantailan aurrean, eta bideo baten bidez eta pertsonai berri baten bidez zer erakustea ikusteot interesgarri eta baliabide ona. Ondo egon da, erantzunak eta asko harritu uste, ez nahi duen espero bat ere ez. Azkenean egon da horre pantailan, muñekoa, baina hori, izinde gu gazongo balitzen moduen edo. Nitxako nahiko gogorra, azkenean kasu praktikoak ikusite eta nahiko erabilgarria nitxako bai. Uste dut apropio izin dela gure edade inguruko jenteantzako, gazterientzako balido ikusiot formatu honetan ita. Ikusten dut oso beharrezkoa dela gazteengan hau sustatutea eta hau barneratzea ondo. Kaminoetan eta bizi izandako egoerak zabaltan dutzu ez asko begiek, da hitzaldi hau ikusteak gehiago zabaltan dutzuz.